Etxekoak abian normaltasun berria. Nor esango zidan kalea zapalduko nuela. Musukoak jantzita, musuei uko egingo geniela. Non gelditu dira, garai bateko bersakana estua. Terrazak jendez bete dira, eta ondartzi mugatu zaietukiera. Etxekoak gara kalean gaudenak, egun oso eta gaudenak, igaro aldira uneri zaienak. Etxekoak abian normaltasun berria. Etxekoak abian normaltasun berria. Aber, neskak, gaur ezin diazu ez esan, Ardotxo hartuko deu bai, ala bai. Afari merienda terrazan. Eider, sentitzen dut, baina imposible. Zeba? Buelta al kole. Ikastolatik datozkigun gastu guztia kalkulatzen hasi naiz gaur, eta abenduaren 12 arte ezingo dugu gastu estradik egin. Joder. Bueno, eta abenduaren 12tik aurrera gau honetako gastuak. Argi dago, 2021 arte konfinatu. Baina, benetan hain garestia da eskolara itzultzea? Eta orain COVID-a dela taskoz gehiago. Begira, iraiarentzat, haurtzaindegian, siestarako izara joku doblea. Toallita normalak, eta orain ere, gel hidroalkolikoak dutenak. Taper eta kubierto propioak. Eta aur gutxiago bildu daitezkenez matrikulak 115 garestiagoa. Haurtzaindegia ere ordaindu behar da? Bai. Zuzustezu, ba? Ez dakit gobernuak edo ordaintzen zuela. Gobernuak. No, bueno, eta Malenen eskolan liburu berriak desinfetatuak, noski, 4 bata, maskarillak. Busean gutxiago joango direnez, extra. Jantokian distantzia bermatzeko, zaindari gehiago behar dira, beraz, extra. Eta extra eskolarrak. Extra. Ai, bueno, eta hau dena ondo baldin badoa. Ze, egunen batean, Malenek edo Iraiak sintoma badituzte. Orduan etxean geditu berko di, Eta orduan norbait kontratatu behar dut. Toizizu baten merkiateako. A ber. Baina eskolara ez badoaz, ez dizute dirua itzultzen? Eta autobusekoa edo jangelakoa bez? Joder, orduan benetan garestia da ume bat eukitzea. Ez da gizuzuk ondo. Ba, aurrezten hausi beharko naiz. Zuk zergatik. A ber, nik ez daukat umerik. Baina gastuak bai. Jo, Maria, ez dakizu ze sortea daukasun. A ber, egia da aurrak garestietatzeiela, eta bueno, sakrifizio handi eskatzen dela. Baino sakonian ere zoragarria die, Bai, bizipoz ematen dizute. Bai. Entzun, gaur Iraiak bidali didan audioa. Alorito. Ama, ez du nahi zurekin itzuli. Amonakin geratu nahi dut, ama, Ai, ze polita umeen maitasuna ez da? Etxekoak udan. Kaixo? Joder, ze sustoa. Barkatu. Zer egiten duzu hemen. Ez algeunden, tabernan geratuak. Bai. Baina, bueno, zure laguntza behar dugu. Nire laguntza? Zertarako? Sex Education seria ezagutzen duzu? Ez? Bueno, pasada bada. Kontua da pringau bat sexu aholkulari arrakastatxo batean bilakatzen dela eta... Eta ze zer ikusi dauke horrek nirekin. Bueno, zu gure aholkularia izatea nahi dugula. Sex Educationen bezala. Aha, pringau bat naizela esaten ari zarete? Bueno, astu zati hori. A ber, Unai, hilabete baino gehiago daramazu Mariarekin. Hilabete bat, 16 egun, eta 3 ordu. Ai, justu, geni hutxazea. Ez horren besterako hilabete bat. Barkatu, hilabete Mariakin. Mariaren erlazioak txakurren urteak bezalakoak dira. Bider 7 egin behar da. Unai, zure sekretua jakin behar dugu. Bai, zure aholkua behar dugu. Jo, bazakit, benetan. Benetan, ezakitela, nine izatea, natural. Bingaia, topiko gehiago ez dakizkizu. Unai, argita garbitzen duzu, bai? 70 euro ordaintzetuta astero bikote terapian, eta ez deu ez errobetu. Eta niri aitorren ilea jara etzait bat ere gustatzen. Joder, zein da sekretua? A ber, benetan, eskak. Ezakitela. Agian, detailista izatea? Detallista?
Unai favorez, malen jaio zenean garagardo pak bat oparitu zen igun. Egia da, bai. Baina aldatu egin naiz. Orain, Maria entzun eta ulertzen saiatzen nahi naiz. Mariak hitz egiten duen guztiakin entzutia, beste erremedioik ez dezu. Bai, horrek ez du meriturik. Beste zerbait egon behar da. Ezakiz, benetan. Bale, zure sekretua kontatu nahi ez badiguzu? Ara, benetan. Ezakidala nola aguantatu dudan hainbeste denbora Mariarekin. Flipatuta nago. Zuek hemen? Meri? Ez geunden tabernan geratuak ala? Bai, orain elkartopatu geha eta... Maria, ze sortia da gazun berekin. Ai, hau bai mutila. Etxerako modukoa, Ta pelote hau? Unairi galdetzen genionea zein den zuen harremanaren sekretua. Osarresa? Gure artean komunikazio ona daukagula, Hoxe da gakoa. Elkarretan dana kontatzen digula. Bai, guk ez daukagu sekreturik. Ez da txikiena ere. Ez. Etxekoak uda. Bikote, barkatu. A ber, aparkatze imposible dago eta umia segundu bat ez utziko izuet, bai? Eskerrik asko. Cariño, venga. Oain. Hiru gara familian. Ya te digo. Joder, zergatik esan duzu hori. Hori Mariak umeak nahi ditudala pentsatuko du. Mierda, honek badaki zerbait. Zerbait antzematen zait? Ez du pentsatuko bani emakumea naiz delako umea zaindu beharko dudanik. Joder, zer egiten da horrelakoetan? Zure ondoan Ai, ama, zergatik dakizki umeen abestiak. Zutak urresan nahi. Ai, gainera superrondo moldatzen da umeekin. Gogoko zaitu, Bai, ez dirudi. Ez la hostia, ez. Oain pentsatuko du ume zalea naizela. Txakur gaiztoa naiz ni! Gainera, etzaioa sola umeekin tontakeriak egiten ibiltzea. Ai, ama. Hori. Begin negar kabro joi. Egin negar nire erroz. Txiki. Zegin zara, beldurtu. Lasai. Isildu dadila. Jendeak pentsatuko du umea gurea dela. Nire aizpak horrela egiten du. Baitu. Ea. Berak bai daukala eskua. Kaka, erloju biologikoa piztuko zaio horrela jarritzen badu. Eka, zerbait egin behar du. Oso, esku hona duzu, bai? Baina, utzi nahi gobeto, zain duko dut. Jode, benetan gustuko ditu umeak, ze desastre. Eider, mesedez etorri lehen bailen eta eraman umea hemendik. Kaixo pareja? Ze, entrenatzen? Ez. Eidera parkatzera joan da eta... Oso gaizki moldatzen ez nire umeekin. Hoizera, karrotxoa primeran geratzen zaizu, Bueno, ondo portatu da txikilla. Justo komentatu diet, zelako ondo geratzen zaien karrotxoa, ez da? Ez. Aita bezala oso txarra izango nintzateke. Bai, gubiok? Munduko gurasorik txarrenak. Bai. Desastre total. Bale, bai, ez dut guraso kerragorik imaginatzen. Bueno, ez da nik ere, eskerrak umiak izateko planik ez dezuen. Eskerrak. Izan dadila negatibo, mesedez negatibo. Orduan gaixo dau? Bai, gorkakala dio, fatal utzi duela etzian. Ai, ama. Eider maitia, zezena zauden? Kaixo neskak! Ni primera, ze ba? A ber, Eider, gurekin ez duzuzetan itxura egin behar, Oso txarto zauz maitia. Primera naula? Zati galdetzea zue? Gorkarekin topatu naiz eta gaixori zaudara esan dit. Etxean geratu zarela buruko minakin. Zer daukazu koronavirusa, ez da? Ez. Guk ere frogak egin behar ditugu? Ez jode, pira indet. Pira? Nola pira? Pira, ez ditu dala etxeko lanakin. Instira bueltatu zara, ala? Okerro, bikote terapia. Enujuna eta pira indet. Baina zergatik? Ez ditu dalako etxeko lanakin, esan dizuen neskak.
Bikotearen zona erogenuen mapa inbergen nola eskatu zigun, eta ni pasa intzait. A ber, ezin diozu esan ez dituzula egin eta listo. Eske bigarren aldia da, eta aurrekoan kopiatzen harrapatu ninduen. Zer? Gure buruen deskribapena egiteko eskatu zigun, eta nik Ana Rosa Quintanan autobiografiako zati bat deskargatu nun El Rincón del Vagotik. Joder, Eider, zeure burua entzuten ari zara. Eske institutu baino kerro da, neskak. Eta gainea, terapeutak mania dit. Ja, claro. Benetan, neskak. Eske beti da esaten enagola aditerapian, eta ez duala albezain beste konpartitzen. Eta gorka? Gorka, arga pelota da. Psikologoak esate jo aurrerapen handiak iten nahi dala, eta oso implikatu da daola. Ja, ba igual gehiago alegindu barko zenuke, maja. Jo, eske galderak oso zailak dira, neskak. A ber, ezin dira inzaiak izan, bikote terapia dela, ez dela astrofizika. Izetz, bira, aurrekoan galdetu zigun ea nola deskribatuko genuken gure harremanan, neskak. Eske harrapatzea dijua. Eta gorkak zesan zuen? Gorkak, lore bat bezalakoa, polita, sustrai sendoekin, baina egunero urezatzen espaldin bara hil egingo dana. Hombre, no me jodas. Joder! Ta zuk zein zenun? Ni komunea junitzan piti bat erretzea. Ba bai, institutora itzuli zara, bai. Esageratzen ari zara, Eider. Esageratzen, bira neskak, psikologoak bialitako mezu bat irakurriko izuet, bai? A ber. A flipar. Zure gurasuak nire bulegora etortzie gustatuko litzaidake. Zure joera beraiekin eztabaidatu nahiko nuke. Zer? Exageratzen. Etxekoak uda. Jesus, neskazea aldartia, zer gertatzen da? Indignatuta nau. Irakurtzen egon naiz eta testak ez dira fidagarriak. Ze test, nola ez dira fidagarria? Ba testak denak 199ko fidagarritasuna dute bakarrik. Bakarri? Bai. Bueno, lotxagarriak. A ber, Maria, 100 imposiblia da? Ah? Ba esan desatela argi eta garbi. Maria, ondo zaude, zeitzait hainbesterako iruditzen. Bueno, de hecho nik irakurri dut, egiten dituzten testek 180ko zehaztasuna dutela, ez 189ko. Zer? Falta zitzaidana. Horrela ezin du batek bere bizita antolatu, joder. Nola hartuko dituzu erabakiak positibo, negatibo izan badaiteke eta negatibo positibo izan badaiteke? Barkatu. PCR testetaz hitz egiten jarraitzen dugu? Claro, zetaz bestela. Ni Mariarekin ados, Medikoak 7 urteko karrera. Nir, seminarioak, eta gero, agian da virus bat, agian ez. Aizu guapita, medikuntza ez da zientzia zehatza, Ja, ba izan beharko luke, Edo gaixo zaude, edo ez zaude. Ezin zara gaixorik egon 180. Norbait aurdun dago 180? Ez. Aurdun? Ze pintatzen du oain hemen aurdunaldiak? Bona, a ber, hitz egiteko modu bat da. Ja, Maria, baina pasa egin zara. Aurdunaldiak ez dira gaixotasuna. Ja, baina aurdunaldi testakoa daude, ez? Jo te digo, iraiarekin aurdun geratu nintzenean, testa egin nuen eta negatibo lehen aldean. Ez zein besteako. Ez? Bulegoko gabonetako afariaren aurretik egin nuen, edan nezaken edo ez jakiteko. Eta edan zenuen. Ave Maria, cuando serás mía, tetarita! Abesten bukatu nuen kontabilidadekoarekin fotokopiadora gainean. Iraia gaxua. Bueno, eta aurrengoan ja, positibo, ezta? Ke ba, urrengo egunean botakasi nintzen, eta... Bere, proba inta negatibo berriz? Ez, ajeagatik zela pentsatu nuen, eta? Zein da ajea pasatzeko erarik onena? Gehiago edatea... Joder, nere. Zer? Testak negatibo eman zidan. Baina, bueno, kontua da ja 2 egunetara botaka jarraitzen nuela eta esan nuen, nere, hau ez da normala, ez da zuretzat ere. Eta, testa berriro egin nuen eta... negatibo. Ez. Eta gero, egu berritako afaria zenun. Okerrago, Santo Tomasak. Orduan, 3. frogarte ez zuen asmatu? Joder, neskak. Utsi behar zaituztet barkatu. Eta ni ze pasatzen zaio? Nik ustet, COVID-free rollu seri jogi hartu dula. Enazazu besarkatu orain di. Venga, joder! Meri, ondo zaude? Ni? Perfectamente, segatik. Bastakit, aspaldi etorri zara komunera. Ah, makillatzen nibili naiz. Eta zer da horatzen eskutatzen duzuna? Non? Zer? Ea zer den? Makillajea. Ba, utzi pizka bat? Ez, zu oso pasaude horrela natural. Maria, zergatik ez dira ematen makillajea? Badakizu segatik. Gorrona bazarelako. Bedi zaude gorroneatzen guapa. Bale. Lasai. Ui, begira, nor da torrotik? Ez? Ui,
prediktor bat! Ez badakit prediktor bat, dela. Joder, egiten da laugarrena da, baina soiukatu tieske, joder. Baina... Zer gertatzen hemen? Eserrez? Makillatzen gonden. Nere? Zer gertatzen da hemen? Zergatik galdetzen diazu niri? Ezagizulako sekreturi gordetzen? Eider hori ez da gira, Haurdun zaude? Esto... Oraindik ez daki. Jode, Nerea baina nola eta? Istribo bat? Istripu bat. Jo, no me jodas, Nerea gura adinakin. Desde luego, ez ditugula, 16 urte, Badakizu, gau tonto bat. Bueno, eta buru pixkat zer? Hoxe, nire burua! Badakizuen olakoa naizen, bibala virgen bat naiz. Ez da txoriburu bat. A ber, ez da horren besterako, edo nori gerta dakioke. Ez kastigo inbeste zeure burua, bale? Eider. Pero, haian sustua besterik ez da? Claro. Emaitza badezue? Ai, ama, segundu batzuk falta dira. Zein da, zein? Raieta negatibo, borobila positibo. Ah, claro. Aurdun basaude bola bezala jarriko zarelako. Ere, txantxetarako zaude bain? Barkatu, nervioak dira. Ui, Badago. Bueno, eta nola sentitzezea? Ba, ez dakit. Egia esan. Nola nago? ni? Zu? Ez dakit.